Ara sartu eta ehunka daude han liburuak, kolore eta neurri guztietakoak. Zergatik aukeratzen dugu orduan bat eta ez bestea? Zerk eramaten gaitu liburu batengana? Noiz hasi zinen irakurtzen? Bueno, oso txikitatik hasi nintzen irakurtzen. Eta zure bizitzan zehar zenbat liburu irakurri dituzu? Galdera hori ezin dizut erantzun. Hainbeste liburu irakurri ditut. Eta astean zenbat liburu irakurtzen dituzu? Normalean, luzeraren arabera, baina normalean 5-6 liburu. Ikaragarria, eta Labaizetako liburutegian bakarrik? 200, 500... Eta idaztea bururatu zaizu? Ez, inola ere ez. Hori idazleentzat uzten dut. Liburu bat? Ezin dut aukeratu. Genero bat? Genero aldetik denetarik gustatzen zait. Zaila da, baina guretzako idazle bat? Orokorrean, García Márquez, Unai Elorriaga, Pere James, asko. Eta euskaldunen artean zuentzako Aitor Arana, Unai Elorriaga, ere bai, Aitor Cazabon, asko. Hainbeste irakurtzeak zer eman dizu? Gauza asko, hasteko plazerra, eta laburtzeko burua irekitzen zait. Maria G, enteratu gea ikasturte hontan liburutegia utziko duzula. Zer egingo dugu zu gabe? Niretzat hemen lan egitea, sari bat besterik ez da. Hemendik aurrera inorrez da imprescindiblea.